Julen, zuk, ze lo nahasmendu daukazu? Ni dut narkolepsia, tipo bat, hipotalamoaren barruan dago proteina bat dela hipokretina. Eta hau erregulatzen du logurea. Orduan niri falta zait hipokretina eta logurea momentu zehatz batzuetan etortzen zait. Edozein momentutan lokartu zaitezke? Etortzen bazait episodio moduko bat, lokartu naiteke ez badut ondo kudeatzen bai. Elkarrizketa? Bueno, egun, de hecho, ni klasean lokartzen naiz, ez da zerbait arraroa. Norbaitekin hizketan zaudela, lokartu zaitezke? Bai, ondo ez badut kudeatzen bai. Batez ere da, zentzu horretan da atentzioaren kontu bat, gehiago loguraren baino. Bai. Arretarik jartzen ez duzunean gertatu alda? Ez dut jartzen inbeste arreta, agian izaten jazu zerbait eta ez dizut entzuten edo. Eta hau kataplegiarekin doa. Orduan, ni daukat narkolepsia normal baten sintomak, gehi, kataplegia dela, ni galtzen duela tono muskularra. Eta horrez ez suposatzen du? Adibidez, zerbait oso faregarria esaten badiazu, gerta altzait hori, tono muskularra galtzea. Eseri behar izatea. Otxik egin gabezatoz, gaua irira. Zuk egun 17 urte dituzu? Bai. Noiz detektatu zizuten loaren nahasmendu hau? 7 urtekin, oso goiz. Autobusean lokartzen nintzen, klasean, erabai lokartzen nintzen, eta oso azkar esan zuten hemen zerbait gertatzen da. Ni orain etortzen zait episodio bat, 50 minutu lokartzen ez, eta ja bueltan nago. Lehen ez. Lehen zuzenean egon nintzateke 2 ordu zuzenean lo. Zen momentutan etortzen zaizu? Lo egiteko hori? Orain, bigarren orduan etortzen zait. Lehenengo eta bigarren orduen artean. Direla, 8:04 9:10 dela lehenengo ordua, eta 9:10 10:05 Hori da bigarren saioa. Bi saioen horietan torri altzait. Gero da egunaren arabera, eta astearen arabera. Karo, estresatuagoa baldin manago, kasketen ondorioz, gehiago behar duzu. Bai, edo propensoagoa naiz hori gertatzera. Zenba pilula hartze dituzu egun? 3. 3. Eta noiz hartze dituzu pilula horiek? Denak goizean edo? Bai, goizean. 3 pilula horiek hartuko espazen ditu? Zer gertatuko litzateke? Lokartu, lehen bezala. Orain 50 minutu bakarrik lokartu banaiz, episodio horietatik bueltatzeko, pilula horiek hartuko ez manu, zuzenean lokartu egon ditzateke ordu askoz. Ni hori itzen dudanetik, goratzen dut adibidez patioak pasatzea lokartuta. Edo klasea bukatzea eta abion behar izatea, eta ni geratzea hor lokartuta. Narkolepsian ere bai sintoma da gauean jateko gogoa ematen dizu. Orduan ni goratzen naiz gauean altxatzea eta normalean azukrea askatzen zean gorputzen eta irabazi nuen pixkat pisua irabazi nuen. Klasekideek zer esaten zizuten lokartzen zinenean? Kuriositatea zeukaten, baina azaltzen nien ez, begiratzen ari dira medikoarekin, ez dakigu oso ondo zerretatzen zait, baina hortan gaude ez. Eta nire ustez, bai ulertu zuten ondo prozesu horretan egoela. Zure adineko norbaitekin alderatzen baldin bauzu zure burua, ezberdintasun handiak nabaritze dituzu? Ordutegietan, agian, esan behar dut, bira, ordu honetarako nila dakit lokartu eta onbarko naizela ja. Ze ordu da hori? 10 aldera edo... 10 aldera? 10 aldera, bai. Planteatu da inoiz, ez dakit, ostiral edo larun batean irtetzeko aukera eta esan duzu, ez? Justo gauean narkolepsia izan da, ez da oso gomendagarria, uste dut. Are errazago lokartzen zara gauez? Claro.
Eta fisikoki zeintzuk dira zure mugak? Fisikoki, ni adibidez gidatu, ezin izango nuke, bai daude kasuak, baina ni ardura kontu batengatik ni nahiago dut ez gidatzea. Uste duzu zure lagunek nahikoa ulertzen zaituztela? Bai. Kuadrillakoak guztiek, bai.